Zenbat alditan esan ote dio neure buruari egonari geldi hor. Dakar pixkat, ez dakit maitasun gutun bat edo esker gutun bat dan bai Donostiri, bai bertan bizi sendodan harinik, eta bertan topau nazen horri, ez? Bada viaje bat uste dut, galduta zauzela edo konturatzetik ez, erori horretatik, soriontasun batera, la felicidad deitzen den azken kantura, eta pixkat bideia bat dau bitarte horretan, barruen badau dolu bat, eta orduen badau nahiko aldaketa, bizitza batek dekoselako bai aldaketa pilo bat, ez? Eta orduen hori kontau nahi izen dut, eta uste dut auto elkartze bat dala, eta nik indotena hiri horretan, beste leku askotan be bai, batez be hiri horretan, eta nahiko nukena bakoitzak bere elkartzeakin topatzi, ez? Bere lekuen, bere hiriakin, bere eserlekuakin edo bere dana delakoakin. Lenguari eutzi bai, ez dakit lagadot, urtetzen urten bier zeban hori, badeko omen esentzia antzerakue, baina aldaketa nabarmena dauz, batez be abotzien uste dut, apunta unaz kanto klasietara eta banabil instrumentua ezagutzen beste modu batzutara, baretu da usteot, dabil eroso sentitzen bere lekuen, eta usteot badauzela aurrera pausu nabarmenak abotzien. Eta gauza diferente bat, homekin konparatute da, diskonetan divertiduna zela, eta laganaz disfrutatzen, eta usteot nabari dela. Ez dakit, montaña rusa gigante bat, super luze bat, hasten gara punta-puntan, hori bai, ez da bapatien astiro-astiro hasiko garela mendixe igotzen, ez hasiko gara hemen Kilimanjaro puntan, eta gero ja gauzako hori zabaltzen joango die. Dekotena da ja gaurtik, indela 2 astetik sartu naz paniko egoera baten, bertigo absoluto baten, jende pilo bat sartzen delako hemen, antzokia handixek die, nik beti goraipatu izen dudazenak, adibidez Victoria Eugenia ja sold out da, orduen bada bertigo berezi bat, ja hanka bat jarri eta dakizunien beteta egongo dela, eta gero bagoiez Bartzelonara, Madrilera, Belakokin Galizira, orduen modatuko gara bai leku bakoitzien gauza bat emoteko, Arriaga eta Victoria Eugeniako kontzertu bai izango di igual osuenak zentzu horretan. Izen da pixkat uste dut oinarteko momentu dana izen da igo, ongaren lehen berbetan ez eski de fondo moduen pixkat igotzen eta paisaji ez oragarrixe da, baina oso nekagarrixe da igotzi bertar arte. Eta uste dut martxoak 7 sentituko nazela ja gailurrean gauzela eta horrengo egunetik aurrera ja bira oso izango da beruntz. Bebai, mantendu inbierdala, emoten dago bapatien dana erresten dala, baina ez da holan. Eta mantendu inbierda, baina bai da disfrutatzea beste likidotasun batekin, ez? Izen da urte intenso bat, uda nahiko katarsiko batekin, krisi puntu sakon batekin, una botza galdune ban eta dana, eta hortik aurrera hori ansiedadea izen dut lagun hilabete batzutan, gero ja buelta emon da, pixkat sosegu etopau dut eta perspektiba batekin nabildana ikusten, uste dut diskoan amaian hori ikusten dela bebai, ez? Bapatien da perspektiba eta sosegue, eta badekot gogue, jendiek zelan erantzuten duzen horri, momentuz erorita delirioz atera diez eta feedbacka oso positibu da. Eta disko zuek bixar zelan erantzuten dauen, eta hori oin jasotzera, eta ondo.